Ez da ulertzekoa eta ez da onartzekoa 2014an Euskal Herrian bizi dugun fase politiko berri itxaropentzu honetan oraindik orain gutako batzuk euskal herritar batzuk gaixotasun larriak eta sendaezinak izan da ere preso mantentzea. Giza eskubideen urraketa larri hori inolaz ere ez dago ulertzerik eta ez dago onartzerik. Gainera uste dugu hori sigletatik askoz haratago doan gaia dela. Giza eskubidei dagokien gaia eta bakoitzak daukan proiektu edo ideologia politikoaz haratago Euskal Herritar gehienok bat gatoz esaterakoan giza eskubideak Euskal Herrian bizi garen pertsona guztiontzat bete beharrekoak direla, baita noski preso diren pertsonentzat. Horregatik, hori guztiagatik eta muturreko egoera hauek behingoagatik amaitu behar direlako, larunbat honetan, azaroaren 29an, arratsaldeko 5erdietan, Bilboko bihotz sakratutik abiatuta egingo den mobilizazio herritar horrekin, bat egingo du Euskal Herria Bilduk. Han izango gara eta han espero dugu askotariko herritarrok batzea giza eskubideen aldarriaren inguruan eta preso gaixoak lehen bai lehen etxera ekar ditzaten.